Eta orain bai, orain hasi behar dugu puxikak lertzen, Bidal. Oso ondo. Banaka joango gara, eta hemendik hasiko naiz. Bale, lehenengo hasiko gara. Lehen da biziko irakurrikot eta zuk esan lertu behar den edo ez. Ea, hemen jartzen du, haurdunaldian diabetesa oso arraroa da. Egia ala gezurra, Bidal. Claro, horrekaz esaten dugu. Gutxitan ikusten badugu, ala askotan. Orduen, argi dagona da geuse bat. Ikusten diela gutxitan, entzun dugun bezala, izango dire, euneko haurdunaldi, dauzen emakume guztiek hartuta, euneko izango dira, 6 eta 9 tarte horretan izango dira. Orduen, horrek esatea nahi duena da, geuse bat bakarri maialen. Gutxitan dalez, orduen egia dala, ze ez dala geuse berezi bet eta holango gertatzen dana momentu guztietan. Hori txiko dugu, egi bizelako. Jeitxe egingo dugu, bai? Orduen, hori txiko dugu. Bigarrena, Bidal, ea zer dion. Edarto. Ondorio larriak izan ditzake. Egia ala gezurra? Begiratu, pentsatu behar dugune da berdin, momentu honetan ere. Deukagu zor gure diabetesa, esan dugune haurdun dauen emakumea, diabetesa deko berarekin, da orduen pentsatu behar dugune, da ez dala gertzen sintomak eta haurdun momentu horretan, joatzen dira pizkanaka, hiletan agertzen. Orduen, horrek esaten nahi duzune da oso argita garbi horretar gipiniko ben, azelako oso ez larria, dala oso harina eromakala. Zagitzen du harina eromakala, ze bere sintomak izango dira beti, umea batez ere, joaten danean, hor jaio horretik, joaten da haunditzen, joaten da pisu hartzen, eta emango duena da batez be, erditzerakoan arazoak, amari, eta sarriten posible da cesarea ere hor sortzea. Baina berak ez dau besterik inondik eta inora arazorik. Bidal, ondorio larriak izan ditzake, bomba. Zer ingo dugu, Maialen? Orduan ingo dugune da argita garbi izan dozune. Hau kenduko dugu hemendik. Hor daukagu, jazta, ez dutzu zer egin, ez ba? Urrengoa, Bidal. Oso ongi, hor daukagu. Ea ba, urrengoak dio, Bidal. Ezin da bularra eman, egia ala gezurra? Ba, begiratu horbe, argi daukagu geuse bat. Ikusita, beste garrantzirik ez dala izan, sortzen da. Erditzea emakumeak, emoten duenean bere bizitza kaleratu umeari, pentsatu behar dugune da, ez bakarri posible dala. Gainera, oso guztiz gomendagarria. Umeari emotia bularra izango litzateke horrelako medizinarik oberenetakoa. Beraz ez du edoskitzea kaltetzen? Ez, kaltu ez. Bai, ez bakarrik kaltetu, ez kaltetu. Iten duena da gainera mesede, hobekuntza bakarrik, besterik ez, Maialen. Orduen, beste mito bat. Hor dukagu, bigarrena. Oso ongi. Urrengoa, Bidal. Haze sustoa. Sustorik ez horregatik. Ez da sendatzen. Ba, begiratu. Egia ala gezurra. Begitu, pentsatu bedagune da, hori dala gezurra. Normalean diabetesa esaten dune da beti, mota batekoa edo bikoa, kronikotasuna dala. Baina hau berezi edalez, sortzen dana beti haurdunaldian, zer ikusia dukate hor aldaketa hormonalak eta horrik aldaketa hormonalak joan da pizkanaka desagertu egiten dira bebai. Orduen argi dagona ez dala egia. Orduan, zer ingo dugu? Pumba. Bai? Venga, ba, beste bat. Baina lasai, Bai, lasai. Zer da ez gertatzen, hau da, holako zista da, txiki bat, jazta, besterik, zagata baino. Oso ongi. Urrengoa, Bidal. Bale. Diabetesa duten emakumeen haurdunaldiak beti dira arriskutsuak. Baina kasu honetan esango dugu, ez da haurdunaldiaren ondorio sortzen den diabetesa, baizik eta diabetesa duten emakumeen haurdunaldiak. Zer ikusten dugu, haurdun gelditu orduko, diabetesa dagola emakumea berarekin. Diabetesa hor dago. Orduen ukingo du tratamentu. Bai, pirula ero pastillak, diabetesa mota bikoa bada, eta bai, diabetesa batekoa bada, insulina. Orduen horrek beti arriskutsua izango da hori haurdunaldia. Hori ez dugu inondik eta inora hori dudan ifini. Ez dugu bezurrik. Argi dagona da, horrela dala hori. Eta orduen horrekin jarraitu behar dugu dinamika horretan. Eta azkena, edo noiz geratu daitezke haurdun diabetesa duten emakumeak?
Bai, hori be egia da. Egia da. Osea, ordun egotea ez deko arazorik pertsona horrek, emakume horrek zetarako ordun gelditzeko. Baina? Zer daukagu? Ostean baina, esan duzune Maialen, daukagune da beti planifikatzea dala hoberena. Zein bat eta normalean horrek emakumeak ikusten dan bere kontrol metabolikoa hoberena dala, zer dauka horrek? Ez bakarri mesede berarentzat, baite dezelako mesedean orentzat, aurrarentzat. Ze horri ikusten dugune da, ez diela gertatuko horrelako arazoak. Beti izan dugune, arazoak diabetesena zeintzuk izango dira. Emakume diabetikoak beti dekoz arazo bi, oso larriak. Batez be, alde batetik, beti posible dala errezago olako abortuak, eta ez bakarrik, eta malformazioak ere. Orduen horregatik garrantzizkoa zaindu eta planifikatu. Bera jaitsiko dugu hau, ez dugu lertuko, eta goazen gure lekuetara. Bidal Salcedo, eskerrik asko. Ba ez horregatik. Oso garri benitu da. Esker datorren astera arte. Bostenaz, urrungo astera arte, bai.